Eskerrik asko legebiltzarburua, legebiltzarkideok, sailburuak, lehendakaria. Egunon. Gaur hizpide dugun gaia, hain zuzen ere ondoeza psikologikoarena, zorionez gero eta gehiago lantzen den gaia da. Egia ezan aitortu behar dugu ez dela ausaz lantzen gero eta gehiago lantzen den gai bat, edo esparru mediatikoa zentraltasuna hartu du auzagatik, baizik eta hainbat gaztek sustatu eta naturalizatutako gaia delako, gaur jorratuko dugun arloa, baina ere esatea dagokigu, askotan zoritzarrez gaia arinkeria handiarekin lantzen dela, eta bai hasieratik argi utzi nahiko genuke, ondoeza psikologikoa ez dela moda bat, edo norbanakoen arazo hutsal bat, ondoeza psikologikoa edo emozionala gaitz sozial bat da, eta iruditzen zaigu benetan kontuan hartzeko fenomeno batez hitz egiten ari garela gaur. Eta egorari tamaina hartzeko hasiera honetan datu batzuk zuekin partekatzea gustatuko litzaidake. Hain zuzen ere, legebiltzar honetan, orain dela hilabete batzuk, azaroan, gurea geroa elkartea etorri zen gazteen eta osasun mentalaren inguruko ikerketa baten emaitzen berri ematera, eta bertan parte hartu genuen hemengo legebiltzarkide askok. Eta egia esan, bertan partekatutako datuak esanguratsuak eta kezkagarriak izan ziren. Eta era berean, The Future Gain proiektuak ere orain gutxi ikerketa baten emaitzak ezagutarazi ditu, eta horiek azken finean aurreko ikerketaren ondorio berdinetara edo oso antzekoetara garamatzate. Bi ikerketetan agertzen da edo aipatzen da gazteek ondoeza, tristura edo estutazun hori haien egunerokotasunean ohikoa izaten dela, hain zuzen ere gazteon erdia edo 50% baino gehiago pairatzen duela. Eta gainera kasu gehienetan egoera psikologiko hori lotzen da emantzipazio eza eta lan ez duinekin edo lan prekaritatearekin hain zuzen ere. Y es que la salud mental atraviesa una profunda crisis que no se puede desligar de las condiciones materiales de vida. Los datos son contundentes y ahí están, son públicos. Un gran y alto porcentaje de jóvenes sufrimos depresión, ansiedad, apatía por la vida, desafección y, especialmente, claro está, las mujeres. Y por otra parte, el suicidio se ha convertido en una de las principales causas de muerte en nuestra franja de edad. Esa situación es fruto de una supuesta fragilidad generacional, sino de factores estructurales evidentes. Eta ez da beharrezkoa aurrenera joatea. Hain zuzen ere, gazte behatokiak 2024an argitaratutako datuen arabera, EAen gazteen ia 19ak pairatzen du antsietatea eta depresioa. Eta gainera esan bezala, emakumeen artean datu hori gora egiten du, izan ere emakume gazten 26ak sufritzen bai du edo nabaritzen ditu antsietate edo depresio zantzuak, hau da, emakume gazten artean eren bat. Eta UNICEFek argitaratutako ikerketa baten arabera ere, 10 gaztetatik 4 osasun mentaleko arazoak sufritzen ditu. Beraz, argi dago, datuen arabera, datuek argi uzten dute, egoera gordina dela, eta ezin garela lehen esandako diskurtso arinetan murgildu. Gehiegin zuten bai dugu azken aldian, nolabait ondoeza emozionala patologizatzeko edo individualizatzeko joera hori, ez? Gure belaunaldia horrekoa baino bigunagoa izango balitz bezala, eta are gehiago gu infantilizatu eta kritikatzen gaituzten ahotsak ere entzun behar izaten ditugu zarrita. Askotan entzungo genuen generación de cristal delako etiketa hori, edo gure belaunaldiak ez duela lan egiteko konpromisu edo disiplina hori beste belaunaldi batzuekin alderatuta, ez? Eta zoritzarrez olako diskurtzoak nolabait marko oso bat ezarri dute, eta jada ohikoak dira egunerokotasunean horrelako komentarioak entzutea. Ni hemendik bertatik aurrekoan gaitzetsi behar izan nuen, nolabait enpresari batek esandakoa gazteontzat ezela errentagarri lan egitea edo salatzen edo kritikatzen zuela gazteon lan egiteko modua. Eta horregatik, marko oso bat ezartzen dutelako ere, gero eta ohikoa da enpresari batzuk edo ekintzaile batzuk hitz egiten entzutea absentismoaren lakarraren inguruan. Noski, lan baldintzen inolako kritikarik egin gabe. Eta, kontua da, horrelako nolabait irakurketa errezak egiten direnean, arazoaren fondoan dagoen hori eskutatu egiten dela. Eskutatu egiten diela faktore estrukturalak eta horren atzean dagoen erantzukizun politikoa.
Eta faktoreak badaude, egon badaude, eta asko dira. Nik batzuk aipatu egin ditut, emantzipazio eza, edozintasuna, lan prekaritatea, baina beste batzuk ere aipatu nitzake, besteak beste muturreko individualismoa, hautatu gabeko bakardadea, nolabait norberaren garapenerako prospekzio eza, planetaren etorkizun iluna, adibidez bizitza kolektibaren parte hartze eskaza, horiek batzuk dira, eta beste batzuk ere egon daitezke, baina horiek guztiak gure ondoeza psikologikoan inpaktu zuzena eta negatiboa dute. Eta horregatik agian gure belaunaldia aurrekoa baino zaurgarria izango da, baina ez individualki ahulagoak garelako, baizik eta egiturazko presio handiagoak pairatzen ditugulako. Eta argi geratzen da, gurera pizkat, gure gaira gehiago lurreratuz, que existe una relación directa entre la precariedad laboral y el deterioro de bienestar emocional. Sin estabilidad, sin oportunidades reales de emancipación y de desarrollo y sin una visión de futuro, la salud mental se deteriora gravemente. Eta zentzu horretan Eusko Ikaskuntzak orain gutxi argitaratutako ikerketa bat ekarri nahiko nuke ona, interesgarri iruditzen zaidalako, bertan aipatzen delako edo jasotzen delako lan arloa gero eta gehiago dela garapen pertsonalerako eremua. Hau da, ongizatea edo lanaren helburua gaur gaurkoz ongizate hori bermatzea dela. Eta gainera, lan ondoeza erronka demografikoarekin ere lotzen da ikerketa horretan. Funtzean, belaunaldien erreleboa ziurtatzeko ezinbestekoa delako gazteok lan esperientzia duin eta positiboa izatea, porque sin condiciones dignas no habrá relevo generacional ni futuro común. Baina zer jasotzen dugu bitartean gazteok? Trukean, inoizko prestakuntza altuena dugun belaunaldiak prekaritate vitala jasotzen dugu. Izan ere, soldata eskasak dira, lan baldintza okerrak, eta egoera horrek urteetan gainera nolabait iraunarazi egiten da. Horregaitik, jada ez gaitu harritzen, gazteon emantzipazioa bermatzeko laguntza bat izan bar zuena, 36 urteraino luzatu izana. Ez gaitu harritzen, baina gutxienez bada hausnartzekoa. Izan ere, prekarietatea belaunaldi kronifikatzen ari da, eta ona ere datu batzuk ekarri nahiko nituzke. Orain gutxi, martxoko langabezia datuak atera ziren, eta egia da, bilakara positiboa dela oroar, baina esparru batean, inpaktu negatiboa da, ez? Hain zuzen ere, gazteen kasuan langabezia 1,19 igo delako, eta agian hori ez, datu puntual bat izan daiteke, baina gazte behatokiak dituen datuen arabera, langabezia tasa, behin-behinekotasunean edo partzialtasunean, gazteon datua media orokorretik baino askoz ere altuagoa dago, eta gainera, Europako herrialdeetako erreferentziazko herrialde horietatik barkatu, nahiko urruti, eta kasuaz batzuetan ere Espainiako datuetatik urruti. Beraz, eta berriz ere, noski, prekaritatea gehien pairatzen dugunak emakumeak gara. Eta egoeraren argazki hau izan da, orain arte izan dakoa, ez? Nolabait, ondoeza psikologiko edo egoera bat zeinetan pairatzen dugun gazteok ondoeza psikologiko oso latz bat, bestetik nolabait lan prekaritatea eta lanak ondoeza emozionalean duen lotura hori argitu dugularik, pentsatzen dugu gobernuari dagokiola nolabait ekimena hartzea eta egoera ondo irakurri eta objektibizatzea. Eta zentzu horretan politika berritzaileak martxan jartzeko. Guk hori horrela dela pentsatuz, ekimen bat ekartzen genuen hori sustatzeko. Gaurkoan, Legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari hurrengo eskatzeko proposamena ekartzen genuen zentzu horretan. Gazteen lan ondoeza, lan baldintzen eta enpresa eredu ezberdinen eraginaren inguruko azterketa integral bat abiaraztea. Azterketa horrek genero ikuspegia barne bilduko luke, eta gazteon lanen esperientzia, lan prekaritatearen bilakaera, soldatak, kontratu motak, edota enpresa ereduen eragina bezalako puntuak jorratuko lituzke. Eta helburua argia zen, urte baten bueltan, txosten bat egin, berau hausnartu, aztertu, eta bertatik politika publiko berriak martxan jartzea. Hoi,
la propuesta que traíamos venía a instar al Gobierno vasco a poner en marcha un estudio integral sobre el malestar laboral juvenil, las condiciones laborales y el impacto de los distintos modelos empresariales en la juventud. Nos hubiese gustado que el estudio incluyera una perspectiva de género y abordar aspectos como las primeras experiencias laborales, en la evolución de la precariedad, los niveles salariales, los tipos de contrato, la estabilidad en el empleo. El objetivo era claro: elaborar un informe en el plazo de un año para proponer medidas a partir de ahí. Lamentablemente, esta propuesta va a ser rechazada. Eta badakit esango didazuela, datuak egon badaudela, ikerketak jada egiten direla, eta bai, egia da, baina ikerketa horiek sakabanatuak daude eta partzialak dira. Eta orain esandako guztia hona ekarrita, pentsatzen dugu gazteon ondoeza txertatuko duen analisi orokor eta integral bat beharko dugula. Hau da, benetan azter dezagun, nolabait, lan ondoezak enpleguan duen eragina eta enpleguak lan ondoeza horretan duen eragina. Gazteon inguruan espekulatzen utzi diezaiogun eta gazteoi ere hitza emateko momentua dela uste dugu. Y es que no vale ya tratar el tema con frivolidad. Se necesita compromiso político y medidas estructurales. Y hoy realmente me apena decir que los partidos que sostienen al Gobierno van a rechazar una propuesta que pretendía empezar a afrontar esta realidad desde lo público. Es una nueva muestra de desatención institucional hacia una juventud que no pide privilegios, simplemente una vida digna y poder construir un futuro. Beste behin, gazteoi eta gizarteak pairatzen ari duen gaitz larri bati bizkarra eman diozue. Eta gu gazteok gara azken finean bakardadean egunez egun, desafekzioarekin, apatiarekin, estutarezunarekin, tristezarekin, borrokatu behar dugunak eta dauzkagun baliabide urriekin gainera. Hoy no se trataba solo de aprobar una proposición, sino de reconocer una urgencia social. Es un tema, es una cuestión de dignidad colectiva. Eta aukera hori basoritzarrez galtzen utzi duzue. Eskerrik asko.